Unipapeleko langile gaztelenetik greban zaudete, nola dijo gaztelenengo grebe egun hauek, lau egun dagoeneko? Egualdi aldetik neko gaizki, eta indar aldetik, ba, fuerte jendea fuerte dago, eta hoxe, hasita gaude, eta aurreneko una die, eta valorazioa positiboa da, zer jendea indarrakin dago, eta horri utzi nahi diegu. Ez da horrengo kontua, pixka bat ez dago ditut, ja, lehengo udako usteletik datorrela hau, lehengo udako ustailan jasen genituen soldataldetikan kriston murrizketa bat, euneko amairutik gora, eta zenbait pertsona edi, ba, suposatzea, 5.000 eurotik gorako murrizketak. Eta hori dana etorri zen plan de viabilidad baten barruan, hemendikan, lehen urtik hasita eta 2018 arteko plan bat. Eta gu horriz genion susmo hona hartu eta azkenean horrek eraman duna da, ba, hori guri soldatak jetxi eta enpresa erresago saltzeko beraien plan bat izan zela. Bai, urtarrilean bian etorri ginean lanera, entiatu ginean ez beraiek esan da bezik eta komunikabidatikan, oza, ja, teleberrin atxaldeko ordu bitan da zizia motatzen ja hau saldu egin zela, langileak ez genekin ezer, zuzendaritzak ez zigun ezer esan, eta, bueno, bai, gero ja deitu zigun atxaldeko lautan ezateko ba hori, ba, nola fabrika saldu intzala eta, ba, Springwater fondo de inversión edo suizar batzuk di. Eta urtarrilean 8 izango gendula hemen Madridikan etorko ziela pixka bat salero esketaren prozesua pixka bat esplikatzeko, ez? Eta bueno, pixka bat esplikatu ziguten zeatikan izan zen, ba, bueno, ba, bankoak ere pixka bat ja behar zutela, bueno, Unipapel adbeo bihurtu zanean horre beste enpresa bi edo hiru enpresa eosi zituzten, orduan bankuak ari zirela pixkate reklamatzen interesak eta orduan pixkate behartuta sentitu ziala, ba, produzioko hiru fabrikak saltzea eta beho bakarrikan dedikatuko zela distribuziora. Aste hortako ostiralean bertan deitu zigun ja zuzendariak, esan ez, ba, bueno, gauzak behar baino larriagoa ziala eta hemengo produzio potoloa Logroñoan nahi zutela eraman. Eta aparte, geratzen zian makinakin, ba, urte betere ez zutela iraungo, osea, hemen dikan artxibua emanezkeo dela fabrika honen itxiera. Printzipioz gure ilusioa edo gure esperantza da plan bat ekartzea, plan bat, alternatiba bat ekartzea, baina mehatxua kentzea, ez? Mehatxua, hemengo lana eramango duten mehatxu hori kentzea askatze dugu, ez? Mehatxua kendu ezkeo, dispuesto garegu negoziaketan sartzeko, negoziatutako neurri bat hartzeko,